Baina, bueno, hau da, antipasto ero sarrerako bat italian oso ohikoa dana, eta azkenean da, ogi txigortu bat, sartaian txigortuko dugula, bakizu aukera labean, ero sartaian, de berei, bueno, normalean, sartaian, ero txingarretan txigortzen dute ogia, hori bai, ogion bat. Gero, mozzarella darama, bakizu edala bufalakin da, bufalan esnearekin indako esnea, ero gazta, parkatu, tomate bat, baserriko tomate bat, berakatzatal bat, eta nik legunean inuen perresiakin berez albaka darama, hori bakizue, ez baduzue aurkitzen albakarik, perresiakin zoragarri geratzen da, euskaldun du inuen, eta bueno, lehen esan dizuena, hau da, Durangoko udalak antolatu zuen hor umeen eguna apirila alde hortan, eta horre egin genuen errezeta bat, semearekin batera, umeentzako errezeta errezak, eta goxuak. Ordan, lanian hasiko gara, sartaia hemen berotzen daukat, eta lehenengo ingo duguna da, tomatea eta mozzarella laukitxotan moztu, eta hemen katilu batean nastuko ditu. Tomatea garbituta dauka ja dagoeneko, eta hemen brutxetan historia, ero nundi datorren ero hor jatorrian, zate dute pixkat, zala, bi teoria omen daude, eta bat da, herrixearen ero oso errezeta merkea dela, azkenean zala, bezperako ogi lehorra ero, bezperakoa ero, astebete zeukan ogi lehorra erabiltzeko modu bat, eta azkenean gero txigortzen zen, eta gainean, nik bi osagai hauek jarriko izkiot, baina beste hainbat gauza jarri zaizkio, kuiatxo erabiltzen dute, berenjena, haragia oiasko jarri alda, gainean gauza ezberdinak erabili aldira. Klasikoena ero tipikunetako bat hau izango zen, tomatearekin eta mozzarelakin, eta egia zen, kombinazioa zoragarria da. Eta ikutu ematen diona, da behintzat, niri behintzat, eta zaporean asko nabarituko duzuena, hor berakatzatal bat ikusten duzu, berakatzatal hori, gero ogia txigortuta dagoenean, igurtzi ingo diogu, eta horrek emango dio, kriston, nortasuna, eta batez ere, sabore potentea, nik asko maite duela, baina, oso berakatzaleak ez bazarete, gutxiago igurtzi, ero, bestela, ez jarri, berakatz barik, baina berez, berakatza nahi eta nahi ez eraman behar du honek. Eta ero beste teoria bat omen dago, brutxetaren jatorrian inguruan, omen zala, oliba olio katak egiten zienean, hori bustitzeko erabiltzen zen ogila ero hortik omen datorrela, eta ez da, kontua da, batekoa ero bestekoa, hor garrantzitsua da oliba olio, desente bota behar zaio, txorrota da, onba bota behar digula, eta, bat ero beste gaur egun, jatetxeetan da, holan, sarrerako moduan, ohikoa bilakatu den zerbait da. Oso ondo, mozzarella, tomatea, eta oin, albaka osto batzuk. Gutxo, 10 osto erolan hartuko ditu, eta pusketa hunditan. Eta bestela, hemen esan dako, albakarik ez baduzu aurkitzen, perrezila osto osoak, ez txikitu perrezila txiki-txikita, ez. Osto osoak hartu, bertara bota, eta gero izango da gatza, piper beltza eta oliba olio txorrota da on bat. Egurre emango diot, olari, ero sartaiari, eta ero hasiko gara ogia txigortzen. Onduko dugu hau bukaeran, ja ogia listo daukagunean, orduan onduko dugu. Hemen, labean egin nahi izan ezkero, jarriko zenuten labea jarri 180 gradutara ero, eta 3-4 minutuan ero, hau txigortuta izango zenuten. Eta gero izango zen, hoxe, berakatzatal bat, erditi moztu, badakizu hemen, erdiko bihotza ero aukentzen badiozue, hau izaten da, pixkat, baratxurian goraka eroiten diguna, eta zapore fuerte ematen dira, nik etxean ez diot kentzen inoiz, baina, ondo dago, jakitea, eta nik uste dut, atal, honi ez diok enduko, berakatza gustatzen zait, eta botako diot. Eta hemen albaka erabili du, eta albaka guk Euskal Herrian ez dauko hainbeste ohitura, baina Europan, horre espiritu txarrak, ero sorginak eta usatzeko eta erabiltzen omen zan etxeetan, da hori. Guk hemen gure eguzki lorean funtzio egingo zuten,
Eta hor, holako usadio zarrak eta badaude, eta sukaldearekin lotutakoa batzuk badaude. Hemen ja txigortzen, aizaigu, bakizu, egunen batean, gehiegi txigortzen bada zerbait. Beira hemen, puntu hau beltza da. Ikusten duzu, hone zapore eskasa ematen dio. Orduan, hartuko genuke, jak, holan, gainekoa. Pixkat kendu, eta ja, beltzak kendu dio, bale? Bota ez da bota behar zer. Bale, hauek, listo, txigortuta, eta oin, berakatza, garrantzitsua. Ondo igurtzi, zuei asko gustatzen mazaizue, gehiago eman. Baina, ingo guna da, eta ja usaia, berakatzana nola datorren, ze gauza erran berakatza. Eta nik, denei botatzen diot. Berakatza, saltza guztiei eta horre, errezetan jarri ero ez jarri nik berakatza beti botatzen. Eta pausu hau, nik lengunian inuen, umearekin inuen, eta gure semiak, eta pikatu egiten du eta hori. Baina erki jantzuen, gustatu zitzaio. Hau listo, eta oin, onduko du gatza ez. Eta piper beltzez. Eta oliba olio txorrota on batez, oliba olio on bat ibili, mesedez. Gure nasketa hau. Koiara bat. Hau, una. Eta listo. Kombinazioa, zoragarria, oso abertzalea gainatea zaigu, ikustuzu, hemen, ze kolore politiak eta. Ogi txigortu gainean jarri. Eta listo. Nik hemen sentitzen dut eskuak erabili behar ditut. Sarrera moduan hau, iro gozaltzeko. Hau gozaltzeko ere, mundiala. Hemen tomate busketa bat, ogi. Ezkenean, ogi hon bat daukazue, holan baserriko ogia, ero gaur egun ja ogiak, garai batean ez, baserri guztietan, garai batean ja baserri gehienek izango zuten, gero hori pixkanaka baserri multzoetara pasatu zen, de iguale ondoko baserrikoak gero egiten zuen horre baserri talde baterako, gero hori gutxitzen jun zen, eta hor, 18. mendean ero izan zen, gaur egungo legamia hauek eta atea zienen da, pixkanaka hori gutxitzen jun zen, eta lehen bada egia da, igual, herrian ero inguruan batek ero bik ingo zuten ogia, eta ero astoarekin da jungo ziela etxe, astoa banatzen, gero nik ezagutu dut, hori euban ni auzo batekoa naiz, eta kotxearekin, juten zala okina, kotxearekin itxe, boseina jo, eta danak ogian bila geisten ginela, eta gero ja hortik dendetara pasazan, ez? Eta ja, gaur egungo industriala, eta ben pixkanaka atzera bueltatzen ari gara, eta oine, zorionez, ogi onak, ero, desentekoak jateko aukera bai badaukagula, Eta lehen garai batean, baserrietakoa zuria izaten da, ni beti ezautu, da oin integralak eta gaur egunen. Eta gehiago luzetu gabe, hemen daukazue, tomate eta mozzarella, brutxeta, gure gaurko lehenengo errezeta. Dastatu dezagun.